denboraldia beranduago hasi badezun arren, ziklosetik maila oso onen itxi zenuen, errepidean beranduago hasi zinen, baina erakutsi duzu, iritsi, puntu hartu, eta maila bikainean iritsi zarela afizionatu mailaran, lehenengo urteko izanik, azkagon irabaztea zozer bada, zorionak. Mila esker, bai, azkenean pizkat beranduago hastea, batxutan oso ona da, txisparekin ailegatu naiz denboraldiaren tarte honetara, hasi que bueno, orain hori aprobetxatu, eta gaur maila ona eman dugu, eta orduan hori aprobetxatu dugu lasterketa irabazteko. Iesaldia ona inezu. Bai, bueno, Laberrian eraso bat jo dut, azkenean jendea indarri gabe zegoen, eta beste laboral talde batekin joan naiz, eta oso indartzu zegoen, hasi que denbora tarte handia hartu dugu eta hori mantendu hemen ailegatu arte. Azkeneko kilometroetan gaintzan 50 minutu inguruko errentarekin sartu zarete, baina azkeneko kilometroetan diferentziak bera jotzen zuen nahiko azkar, azkenean 20 segundo besterik ez dira izan, suposatu dezaket azkeneko kilometroiak nahiko agonikoak izan zaizkizula. Bai, bueno, azkenean atzetik asko zerosoago zetorren jendea, así que bueno, nik eta nire fuga taldekidea ja nekatutak geunden gaintzan, baina bueno, hori arren hemen tarte txiki batekin ailegatzea lortu dugu, eta hemen tartea mantendu pixkat. Zuri berez irabaztea kostatzen zaizun txorrenduari bat zehala, errepidean behintzat, afizionatu mailan lehenengo garaipena horrela lortzea bada zehozer, ze sentsazio azkazu? Eske niri gustatzen zait irabaztea ondo, ni bakarrik ailegatzea eta lasterketak gogorrak irabaztea edo egitea behintzat, eta bai, asko kostatzen da, baina ez nuen espero gaur irabaztea, azkenean junior azken denboraldian ez nuen lasterketa bat irabazi, eta gogotsu nengoen, hasi que gaur aprobetxatuko dugu eta oso pozik. Zorionak. Mila esker.